aparkaitu. Eta kontuz nire kotziakin. Atzera ikusi pausu berdinak errepide zuzen honetan, marraztutako bidetik isiltasuna haizearen norabidean, puntu bati begira galtzen dugu ingurua eta bertan dauden koloreak, baina bide gurutzeak dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kasaltzen hasten dira, euren bilagoa zenean, ausardiaren egoak astindu zegan, haizeak lastantzen nau orain, aldetara begira sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak, nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kolore berriak irekiko ditugu batera ateak, margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuin ederrenak, irekiko ditugu batera ateak, oi hartzunak ekarri ditzala erantzunak, taukera berriak. Egun honetan zer hortiziar esate egon, Pantailan ikusi zaitzuet eta hemen egon zate. Oin, ondo pasau oporrak. Laizter arte! Haizearen norabidean, puntu bati begira galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Bueno, kuadrilla, bukatu da urtengo kursua be, eta oporrononak izatea espero dut. Abestiak esaten da moduan, mundiala da abestiak esaten da moduan, piztinetan ikusiko gara. Ondo pasa, agur! Plazer bat izan da zuetako danak ezautzia, disfrutau, aprobetxau eta uda paregabia pasau. Patxo bana, guapos, aio! Aldetara begira sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak, nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak.